Bai, Baskonia aldizkariaren bertsio digitala erakatzean, aurkitu nituen arraroa sana, hainbat testu prozeskoak euskaraz, Daniel Lizarralde izeneko ezagun batek sinatuak, eta haiek ikusita, konturatu nintzen hor bazegoela euskarazko prosa zientifikoaren aitzindari bat, pionero bat, orduan, 19. mendearen amaieran eta Buenos Airesen hori ikustea, pixka bat arraro zuertatu zitzaidan, eta segitu nuen, hori kokatu nahian hango koordenatuetan. Eta horretarako ikusi nuen, edo uste dut, importantea dela Florentzio Basalduaren ekarpena. Zergatik, gizon horrek ere, 19. mendearen bukaeran, proiektu bat proposatuko zuelako, galestarrek egin zutenaren antzera Euskal Herri berri bat sortzeko, eta Euskal Herri berri horrek gainera lagunduko zuen hemengo Euskal Herriaren independentzia lortzen. Eta hor aritu izan naiz, eta ideia hori pixkatxo bat sustantziatu datuekin eta elikatzen eta ibili naiz. Eta hori izan da azken batean komunikazioaren lapurpena, esango nuke.